Egunon guztioi goizetiken. Egunon bai. Eta egunon, bai, entzuleo izuei ere, bai, guztioi esan dut, baina hemen gutxi gara gaur. Gainera, gaur zerbait berezi ospatzen ari gara, ezta? Egia da. Bueno, zuekin egunero dago zerbait ospatzeko, Nietzat irratsaio honetara etortzea, loteria irabaztea bezalakoa da. Dile a ese tigre que te floje en banda, ya está bueno. Zazpireun saio noski, horregatik gaur goizean Euskal Herrian elurmaila 700 metrotara jetzi da. Baina, mai, kontatzea daztu zaizu gaurko egunez 1569an Ingalaterran ofizialki erregistratutako lehen loteria jokoa egin zela, eta badakigu zein izan zen zenbaki saritua. Zazpirongarren saioa alegia, Maik esan duen bezalaxe, eta guk atzo Goiuriren urte betetzea ospatu bagenuen, gaur bigarren kafearena. Zorionak, zure urte betetzean zorionak. Eta norbait pentsatuko du, karo, Goiurik atzo urte betetze ospakizunak, eta gaur urte betetze ospakizun osteko ajea, hobe, gezur hori egia balitz, baina ez, kotxaua, gaixotuta dabil, badakizu, Euskal Herrian birusak bolo-bolo. Ba hori, 700 saio eta Euskal Herrian elurmaila 700 metrotara. Eskerrak ez diren 700 tona etorri. Saint Peter, don't you call me cause I can't go. I owe my soul to the company store. I was born one morning, it was drizzling rain. Fighting and trouble on my middle name. Raised in a canebrake by an old mama lion. Ain't no high-tone woman make me walk the line. You load 16 tons, and what do you get? Eta 700arekin jolasean, Mai. Bai, baldakizu 700 urte pasa direla Marco Polo hil zenetik. Banik enekien baino orain, bai, orain badakit. Peligrosa la expedición. Marco Polo decidió unirse a la misión. En la ruta de la seda hasta que al final fueron Veneziar bidaiari eta merkataria izan zen Marco Polo. Aita Nikolo eta Osaba mafiorekin batera zetaren bideari jarraituz Txinara heldu zen lehengotarikoa izan zen. Asia, Pertsia, Txina eta Indotxinan zehar bidaiatu zuen 1271-tik 1285 bitartean. Han Klubaikanen Mongoliar enperadorearen zerbitzura jarri zen. 21 urtez hainbat mandatu ofizial bete zituen bertan, eta bidaia diplomatiko ugari egin zituen Birmaniara, Indiara, Indonesiara, Sri Lankara edota Indotxinara. Horrela Europan ezagunak ez ziren gauza asko ikusi zituen, 20 urte geroago etxerako bide hartu zuen misio diplomatiko bat zela eta. Misio diplomatikoak? Hori zen James Bondek egiten zuena, ezta? Misioz misio Martinia edan eta emakumeak ezagutu, eta konturatu zarete 700 alderantziz 00 zazpi dela. Wow. 00 zazpi, James Bond! Hau lotura gogorra izan da, Mai.
Lotura kaskar xamarra izan zitekeen, baina ez duzu esin etxiko, benetako James Bond ornitologoa zen. Ian Fleming idazleak 12 eleberri idatzi zituen 007 agente sekretua protagonista zutela. Pertsonai ospetsuaren izena bere bulegoaren ondoan liburu batetik atera zuen, A Field Guide to the Birds of the West Indies, James Bond ornitologoak idatzitakoa. Eta bere izena lapurtu zuen. Hori da, 1961 benetako Bonden emazteak eskutitz bat idatzi zion gaur egun famatua den Flemini, eta bertan auzitara eramateko mehatxua egin zion, naiz eta idazkiak ironia puntu bat zuen. Flemine konpentsatzeko 2 aldiz bakarrik bizi zaitezke, izenburua duen eleberriaren kopia sinatu eman zion, eta bere izen eskaini zion nahi zuenean erabiltzeko. Handik gutxira, James Bond ornitologoak txori espezie arraro bat izendatzeko erabili zuen. Mendeku horre esker badago Ian Fleming izena duen txori arraro jamaikar bat. What's on your mind? Always wanna make conclusions. Just can't you see? This is how the world should be now. Think differently. Think a little bad tomorrow. Just can't you see? Jamaica. Ba ez dut uste James Bond ornitologoari albiste hau gustatuko zaionik. 700 beltxarga hilda Kazajistanen. Kazakstaneko Karakol lakuan gertatu da eta badirudi hegazti gripia izan dela erruduna, baina nik ez dakit. Eta entzun, 700.000 tona, mikroplastikoen 700.000 tona botatzen ditugu urtero itsasora Nature aldizkariaren arabera. Eta gure hondartzetara iritsi diraia bolatxo ditxos horiek. Tokona ontziaren kargaren parte ziren plastikozko pinportak iritsi dira, bai. Atzo Zierbenako arena hondartzan lehen hondakin plastikoak aurkitu zituzten, eta azken orduetan egindako zaintzalanetan, gorrondatzen, getxon eta sopelako hondartzetan hondakin plastikoak ere topatu dira, poliki-poliki euskal kosta guztian ere agertzen ari direnek. Oiana geizkidela dute ulertua kia bada denetan dolamena airea. 700 kilometro bizikletaz pentsio duinak lortzeko egin zituzten Euskal Herriko pentsiodunek 2022an esaterako. Eta egun hauetan bizikleta martxa antolatzen ari dira hainbat hiriburuetan Julieta Hernández, Miss Jujuba edo La Juju paiazoaren omenez. Julietak bere bizitza eman zuen amets bat lortzeko burrukan, artearekiko eta pertsonekiko maitasunezko proiektu bat. Gehiago kontatuko dizuegu, geroxeago. Daine Amazonia Basamortu triste bat. Eta tira azken egunetan hautsak arrotu dituen albisteare aipatu nahiko genuke. Irulegiko eskuan agertzen dena euskara da, baskoiera. Zer esan nahi dute adituek argitaratutako azken artikulu zientifikoan? Ba, nik ezin dizuet ondo azaldu, baina antropologian eta ilunak argitzen aditua den gizon bat gonbidatu dugu gurera. Juan Ignacio Artxogak eskua aurkitu zenean aurkikuntzaren nondik norakoa kontatu zizkigun, eta orain aurkitu zenetik denbora batera azkeneko ondori buruzko iritzia ere emango digu. Ba, entzuteko desiatzen. Nik jazaki zorioneko naizen edo ez, loteria tokatu zaidar ala ez, eta martinia gustoko dudan ala ez. Banik nahiko nuke, martinia, loteria eta zorioneku tatuaje batez eukitzea gorputzean, orain kendu behar izateko. Egunon guztioi, urtarriak 11 ditu gaur eta osteguna da, ongietorri bigarren kaferan, naiz irratian zarete, bai, 700. saioa da gaurkoa. Zuekin jaun Andreok, Mai Gorostiaga Pozo jauna, egunon! Harri, 700 saio gaurkoa, zorionak! Hau, kalamide. Eta izketan ari zaizuena Uñigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak esan dizugun bezala 700. Du, ez da makala egia esan, hasi genuenean hainbeste egingo genituzkenik ere, ez dakit pentsatuko genuke, baina tira, hementxe gara, goizeko 10 eta laurdenean urtarriaren 11 batean, 2024 urtean, bi, momentuz, Laizer Juan Ignacio Artxagarekin, 3 eta zuekin, milaka. Bide batez, egunon, gure txatean ere, hortxe zabiltzaten guztioi, zuen goxotasuna ere, eskertzen da gaurko bezalako egun batean.
give me a sign, you give me a lift. Badira kantu eta ahotsak inoiz utxe egiten ez dutenak, eta berdin dio, zein momentutan jartzen duzun Ray LaMontan beti ondo sartzen dela gaurko saioa abiatzeko I Was Born to Love You kantua, Sierra Ferrellekin batera egiten duen, I Was Born to Love You lanetik bertatik, eta guztioi egun hona emateko kantua proposa dela ustez behintzat. I was born. Egun ondio danean, modu lauso xamarrean esaten dut. Alegia, goizeko 6 esnatu zareten ontzako egunon, baina baldin badan norbait duela minutu gutxi esnatu dena, behon dizula, gozatu bizitza eta egunon zuri, Goza garra da, ostegun buru zuri batean, urtarriaren 11 batean goizeko 10 esnatzea, egongo da baten bat, Oraindik pijama kendu gabe kafea berotzen ari dena. Seguro. Envidia datza. Ze gozada, I was hurting you. Got to believe. Bai, egia esan nik emai faltan botatzen duan zerbait da, ordutegi aldaketak goiz esnatu arazten gaitu, oso goiz, nire bizitzarako oso goiz, nire ohiko bizitzarako orain artegorako oso goiz, eta goizean nola presarik gabe esnatualizatea, lehen egin genezaken zerbait zen, arratsaldez bigarren kafea egiten genuenean, ez, saioa bezperatik aurreratu xamar bazegoen, goizean lasei xamar esna zintezkeen, arratsaldeko 4 arte, denbora bazegoen, ez, lanean aritzeko, eta orain, hori aldatu da, baina bestalde hartu diot, puntua, eta arratsaldeetan batez ere ilun xamar eta labur xamarrak diren garai hauetan, naiz eta ja ari den eguna luzatzen, baina arratsaldeetan gauzak egin alizatea eta argia gehiago baliatzea probestea begia esan eskertzen dut. Baina tarteka ikusten dudanean norbaitek idazten dizula hola goizetik lokartu xamar eta patxaraz goiz hartzen, esaten dut, nostalgia puntua sartze zait iragan gertuko. Envidia ere. Bai. Egunon gaztiak dio indiokerrek hemen, beno eta egunon zuri ere, mai. Ejem. Bueno, Ze doako hau, aipatu barete gaztetasuna ez dago karnetan, Hori da. Ariman sentitzen da, eta ni oso gazte sentitzen naiz. Eta gainean ikuste dut, ez duzu aurra izaten usten nerabe izateko, ez duzu nerabetasuna utzi gaztea izateko, eta ez duzu gaztetasuna usten heldu izateko. Inoiz aipatu duzu hori, mai, eta egia esan osana da, baina bai. 52 urte bete nituenean, 52 urte, esan nuen, 26 gazte baino bikoitza, 13 nerabe baino laukoitza, beraz hori, ez astu inoiz nundi pasagara, eta ez dakit, bizitzaren aro guztik, mantendu. Esan daiteke mai Gorostiaga pozo badela Peter Pan sindromerik gabe haurtzaroa atzean utzi ez duen pertsona bat, eta era berean Wendyren traizioa egin ez duen pertsona bat, ez denetarik esan daiteke Peter Pan sindrome festaren ez dakit eredu honena dela, mai, jakin duela libratzen bat eta beste, bai. Gustatu zait definizioa gaina hoi, Wendy traizionatu gabe, bai, gustatu zait konzeptu. Disko ederra egin zuen Ismael Serranok, La traición de Wendy izenekoa, baina si Peter Pan binira kantua esaterako oso kantu gogor politiko eta kritikoa da. Akaso egokia gaur aipatu dugun La Juju paiazoaren erailketa horren aurrean Brasileko kaleetan ere kokatzen delako, eta nahi gabe niri ere eriotza honek Marielle Francorena ekarri dit gogora, artea egin eta emakume izateagatik Amerika Latinan erailketa asko izan dira, eta horien artean gogorrenetako bat akaso Marielle Franco aktivista politikoarena izan zen, ez? Eta zergatik, uste dute Brasilen dituen lagunek ere nolabait lotu dutela, ez? Bata bestearekin ze erailketa horren ardudunak beti dira berdinak, beraz. Hemendik gure omenaldi txiki egingo diogu geroago ere La Juju paiazoari. Venga, gure txatean dagoen Maialen Tellabideri. Tono esan behar diguzu Maialen pianora joan gabe. Hemendik Spiderman derrek haupa, Maialenek esan digu kaixo, zorionak bigarren kafea, jarraitu horrela, zorionak eta behonde izuela, esan digu Maialenek eta Goiuri ez eizak pijama kendu gabe, hemen bat aiko txaua, pijama eta sukarra kendu gabe akaso.
Oso ondo, Maialen. Do Maior, bueno, nik uste lamen horren dagoela, Maialen, baino duda daukate... Bai, uste dut hor bueltan, baina bai, do la menor edo bere relatibo maiorra do maior, ba, oso ondo. Andereño, oso ondo ari zara, Que no dé la luz, no vaya a descubrir que suelo mentir cuando juro ser aún ese niño, ¿quién le va a contar? Ba, maite duten tartean murgildu behar dugu, eta Mai Gorostiaga Pozok kontatu beharko digu zein den bere maite duta. Bai, neukan pentsatuta, baino aipatzen hori, pijama etxian eta horrelakorik 700 metro eta elurra eta ze hori, goratu naiz txikitan, etxea iritsita, ja amak galtzerdik jarrita berogailuan, eta iritsi eta galtzerdi horik beroa jantzi, eta goatzen naiz, gure etxean deitzen genuen bolanganak, bolatxoak jaki iristen ari dira, bolatxoak, beste bolatxo poetikoagoak badaude ere. Galtzerdiatan agertzen diren horrelako pilotatxok edo denborarekin, bai jertxeetan, eta ze hori, guk etxean deitzen genituen bolanganak. Eta jatorria uste dut dela Milikitoren programa batean, nien bibo nien direkto, Emilio Aragon Milikito egiten zuen programa bat, eta sekzio bat zeukan nun hiztegietan agertzen ez diren hitzak, erabiltzen ditugun hitzak eta hiztegietan ez direla agertzen. Eta belak zion bolanganak, zirela horrelako bolatxoa jertxeetan eta galtzerdietan, eta gogatzen naiz igual eskolatik iritsi ostuta, etxea galtzerdiak bere bolanganekin estufan. Beraz, maite ditut horrelako oroimenak eta bolanganak. Logra salvar la vida. Hemendik Ander Zubiak esan diguz, zorionak denei, hau Gorka, Baiona elkarrizketa, berri egunkarian Gorka Santestebani egin ziotena, egia da, nik ere irakurri dut Gorka, eta gogoz eta ilusioz irakurri zaitut. Nire maite dut adio Gorkak aurreko iganden, ze kontzertu ederra ordizian Iñaki Salvador eta Olat Salvador. Esan didate, kontzertu oso naizateaz gain, eta noski, bi artista handi goteaz gain, Iñaki Salvadorren monologista faceta hori ezaguten ez dutenek, barre handiek egin dituztela, eta uste dute ez dagoela gidoian, baino egunak horrela rapatzen badu, Iñaki Salvadorrek ateratzen duela, bere alde, komiko xamar hori. Maialenek esan du, orain zuk Inigo esan ze kadentzia erabiltzen duen Ismael Serranok, Maialen, ez dakit oso ondo kadentziarekin zer eskatzen ari zaren, baina esango nuke sarrerako harmonia 6 menor lau bat boste egiten duela, baina ez dakit hori den kadentzia. Beraz, sentitzen dut, baina hemen irakaslea zuzara, eta besteok irratsaio bat egin behar dugu ala beharrez. Plagala dio Maialenek, bai, kadentzia plagala, horixe Euskal Hondartzetan daukaguna, kadentzia plagala. Juan Ignacio Artxoaga, egunon? Egunon. Ondo altzara? Bueno, ahotsa, arraro xamar. Bai, zuere bizorratu xamar ibiltzara beraz. Ara, ez du larekin eta. Gaur goizean hasi naiz. Tira, maite dut askatu behar dut, ez dakit prestekarri duzun, baina badakizu saio hasiran etortzen zarenean, Ez dut ekarri baino, bueno, zuekin hemen minutu bat pasata beti zehoz etortzen da. Maite dutik ez... Arritzen nau bat, ez dakit, deigarri zait bat. Bueno, nola hitz egin duzuen, inolako zehai gabe, oztoporik gabe, pijamaren erabilera unibertsala suposatuz. Eta bai deigarri egin zaitu. Zuk ez duzelako pijamarik erabiltzen. Ni erabiltzen deten ez dizuet esango, baina harrigarri xamar egin zait, bai, ez dakit, agian ala da, eta jende guztiak. Nik ere ez dut erabiltzen ere, baina esaguna dut. Nik ere ez dut erabiltzen, baina, bueno, pijama kontzeptuarekin onarrazak egu dena. Biluzik dagoena maindiri artean, barruko arroparekin dagoena, kamiseta sistrin batekin dagoena, bueno, kontzeptuarekin geratuko gara, kontzeptuaren izenak hola zehaztasuna behartu gabe. Bai, baleko. Hemendik esan dute, nik ez dut inoiz maite dutik esan, indezaket noski, Maialen, esan dezakezu, bota zure maite duta diote hemendik. Esaiguzu zein den zure maite duta, eta nik ere nerea kontatu behar dute, hori ere konturatzen ari naiz, pixkat hautena luzatzen ari naizela, baina ez dudala nere maite dutik oraindik esan.
Bueno, mendik, zorionak bigarren kafea lantalde osoari, bueno, egia da 700 oso zenbaki borobila dela, baina uste dut ospakizuna 1000garrean egingo dugula, eta horretarako oraindik pixka-pixkate falta zaigu, baina tira, hortxe biliko gara, pentsatu dute ekaina inguruan, egokituko zaigula, hilabetean 20 bat saio egiten baditugu, egingo ditugu 5 hilabetetan, ez oraindik falta da, 750 inguru horretan izango da. Hora kason barne ospakizunen bat egingo dugu, baina 1000garrena datorren denboraldian etorriko da. Maialenek dio, maite ditut neguko goiz izoztu eguzkitsuak, martitzenekoaren modukoak. Ai, hori ona, bai, egia esan nik ere asko maite dut, kontzeptu hori izoztutako goizoiek eta eguzkia, eta maite dut neguko eguzkiaren argia. Neguko eguzkiaren argi temperatura hori. Hau igual pixka frikia da, baina kolorea, argiarena ez da berbera ez, hori uste dut denoke nabaritzen dugula. Eta hori maite dut, atzo aipatu genuen, oiaikon Siberiako herri hartan bizi direnak 50 gradu 0 azpitik, txuri paleta oso zabala antzemateko eta desberdintzeko gaitasuna zutela ikusmenean, alegia egokitzapenak eraman dituela elurraren tonalidade txuriska horietan, kolore desberdin asko ikusteko, guk ikusiko ezken ituzkenak, batzuk gure frikikerietan ere, guzkiaren temperaturarekin badugu gure saltxa. Naiz eta txuri eskalarik ez dugun ikusten, Goiurik dio, 750 esan genuen, ados, 750 ospakizuna egingo dugu. Tira, akaso Juan Ignazioren etxere goko gara denak, eta antxe, Juan Ignacio, nola izena du txala ola makillan sartuta sutan jartzen denean? Ola oso osorik... Burruntzian? Burruntzian, horrelaxe, bai. Burruntzian erretzen. Burruntzihana. Burruntzian erretzen. Akaso txal bat burruntzian erretzen. Edo pijama festa, pijama gabe. Ostra, mai hori ja, ordutegi honetatik kanpo egin beharreko zerbait da. Nekane altzelaik ere esan diguz, eta ipatu duan, bigarren kafearen lantalde osoari zorionak. Bueno, eskerrik asko guztioi zuen zorion mezuengatik. Esango dut nire maite duta dela, tarteka sukaldatzea, kozinatzea. Oso gutxitan egiten dut, eta bueno, hartzen dudanean aukera hori etxean soilik barazkiak txikitu, tipula txikitu, potxatzen jarri usaino hori, espezie festa bat atera, eta hortxe izan pipermina, izan ez dakite, kurkuma, ez dakit horre sukaldean ibiltzen diren pote guzti horiek, eta danan astu kurri pixkat, eta alakoetan asko gozatzen dut, eta atzo aukera eukin nuen, pixkate sukaldean aritzeko, eta hori xidan ere maite dut. Ez hainbeste sukaldean aritzeagatik, baizik eta suposatzen duelako nolabait erritmoa jetxi direla, baduzula tartetxo bat zuretzako, eta mugikorrare pakean utzitan musika pixka jarri eta sukaldean aritzeko girori asko gustatzen zait. Tarteka dio Maialenek, bai, zerrila, tarteka. Gero jan ere itezu. Gero jan ere itezu. Bai, erronka nagusia izaten da, uste dut hau denei gertatuko zaigula, ez? Prestatzen bukatu arte jateari eustea. Ze platerian jarri orduko jaten hasi, eta hor bukle batzuk sortzen dira, ia jamaian eseritzerako mafalduta egoten izela, baina batzutan lortzen dut. Goizeko 10 eta erdi oraintxe, 10 eta 30 bidean, zuzenean naiz irratian bigarren kafean, eta bagoaz aurrera, Juan Ignacio Artxoaga ez da etorrita. Ona, pijamen inguruan aritzera. Amonaren lokantek kontatzen zituzten zorioneko herri baten istorioak. Nola zaintzen zuten, nola maite zuten. Oroituko duzue, duela denboratxo bat, alako berri batek eztanda egin zuela, gure kulturan eta gure historian alako eragin izan zezakeena. Irulegiko eskua topatu zuten lan arkeologiko batek eman zigun Irulegiko eskua, eta gero antxe zegoen inskripzioaren interpretazioa hasi zen, esan ziguten, zorioneko, agertzen zen lan eskuan, baina hortik aurrerakoa, baskoiera zela. Eta
Eta hortxe geratu zen kontua, ikerketa baten beharrean, eta bai baina ez, eta bai. Batzu hori ez zigun oso argi geratu, zergatik bai zen euskera hitz bat, baino gainontzekoa baskoiera zan, ze lotura zeuden, zergatik interpretazio horrek halako denbora behartzuen eta ez zuten ikerketa lehenago egin, eskuaren aurkikuntza agertu baino lehen. Zalantza horiek guztiak ere urte pasatxo bueltan argitu dizkigute. Nonbait bai eta ez eta bai, horixe da nolabait ulertu duguna. Eta ondo ulertu ez dugunez, Juan Ignacio Artxoaga gonbidatu dugu, berak zer ulertu duen eta zer ulertu ez duen agertu diezagun. Da orain denok ate begi, sua bizirik mantenduko du. Tira, Juan Ignacio, lehenengoa zuzenean, zorioneku zulora, bota behar dugu, ala ze gertatzen da. Bueno, a ver, nik hemen egingo dut, nire iritzi. Ez dago, hemen pontifikatzen hasi gabe, nire iritzi emango dut. Eta iritzi hori, bueno, baina Fontes Lingua Basko numen argitaratu den lan sorta horretaz, eta hiru zatitan azalduko dut, ez da? Batetik pixkat deskribapena, edo gauza aspekturik nabarmenenak, zein iruditzen zaizkidan, gero kritikagarriena zer ikusten dudan, eta gero itxaropenerako argi izpi bat nun ikusten dudan, ez da, danetatik baitago. Orduan, deskribapenaren aldetik, deigarriena izango litzateke, sorioneku, inskripzioko sorioneko, afortunado, sorioneko bezala interpretatzea, hori ja lurra eman diote, behin betirako. Lehen hori zalantzan jartzen zuten, baina oraingoan Lakarra jaunak hitz egin du, bakizue, Lakarra dala momentu honetan euskal filologiaren arlo horretan buru eta erreferentzia danontzat, eta Lakarra jaunak esan du zorioneko itzulpena ezin dala inondik inora egin. Hainbat arrazoi eman ditu, batetik oso modernoa dala, zeakin lotzen du, Larramendirekin, hortikan Larramenditik aurrea, 18. mendean hasten dala hori erabiltzen, hori baino lehen ez zala erabiltzen. Bi hitzetan zori honeko esan da, zehoze zartxogoa da, badu pedigri pixka bat gehiago, baino hala ere, bere iritzia da, ez da hola, eta beak esaten baldin badu, harrigarriena da, ze gertatu dan orain arte, eta nola, Lakarra eta Gorrotxategi, ustez koordinatuta lan egiten dute, ez da, orduan. Hori da oso ondo ulertzeztana, ez dakigu, intrahistoria hori, ez dakigu ze pasadan, edo hasieratikan bat ez diren etorri, eta bat, hori argitaratu beharraz eoskortu dan, eta atera dun bestearen iritziaren kontra, edo ez dakigu, intrahistoria hori ez dakigu, baina, denbora hau pasata gero, ja argita garbi, Lakarra isilik egon da orain arte, ez du txintik esan, eta orain, argita garbi esan du, hori zorioneko bezala, zorioneko afortunado bezala ezin dala itzuli. Kontua da, urte bete zai egon da gero, hori baino ez duela esan. Hori ere deigarria da, ez da? Eta, deskribapen horretan, aipatu beharrekoa, nola ez duen aprobetxatzen, behin izketan hasi horri buruz, zerbait gehiago esatuko. Hori bakarrik esan du. Zorioneku ez da zorioneko. Punto. Eta hortxe, planto egin du. Orain arte, bere isiltasunak, bain ikusten dugu, esan nahi zuela, etzegoela ados, zabaltzen ari zenarekin, agian, orain ere, isilik jarraitzeak, testuaren gainerako parte guztiez, agian esan dezake, orain argitaratu denarekin ere, ez da torrela bat, baina ez dakigu. Hor segitzen du pixkate misterio kutsu horrekin, batzutan kritikatu izan dugu, zientifikotik baino teologikotik hurbilago dagoen misterio kutsu hori eta isiltasun horrekin, baina hori da momentuz argi eta garbi esan dezakeguna. Gero, ze esango genduke? Bigarrena da hori zorioneko bezala ezin itzuliaz aparte, testua ez dagoela euskaraz edo euskara arkaikoaz. Edo euskara arkaikotzat jo daitekeen hizkuntza baten. Hori ere oso deigarria da, zatik azkenian iberiera ez dala hasieratik esan zuten, ez duelako iberiaren
tankerik, eta Iberiera osondo dokumentatuta dago, testu asko daude, eta orduan nahikoa da konparatzea, esateko beida, hau lau aldiz ateatzen da hitza beste inskripzioetan, hemen ere ez dago horrelako hori, ez du antzik. Zeltiberierare ez da, nahikoa ezagutzen da. Orduan, klaro, deskribapen hauetan deigarriena egiten da, hau hizkuntza baskonikoa da, baskoiak bizi ziren tokian zegoelako, eta ez dakigu euskeradan, euskerarekin aide den hizkuntza bat den, ez dakit, espainola eta latina zehatu dute, ez da? Ejemplo bezala, agian euskera espainola da, eta hau da latina, lotura bat dago, baina oraindikan ezin dugu esan, total, ez dakigu ezer. Hori da bigarrena. Hirugarren deskribapen hontan gauzarik deigarriena da, orain testua aldatu egiten dutela. Irakurketa aldatu egiten dute. Eta irakurketa aldatu egiten dute, nolabait konbenientziaren arabera. Gero kritikan sartuko gara pixka bat sakonago hau komentatzen. Oain ja ez du esaten leno esatez zutena esaten zuela, baizik eta beste kunek, ez nez batzen, beste irakurketa bat egiten dute. Eta beraz, eta irakurketa berri honek, bide batez, euskeratik urrundu egiten du, edo euskeratik egin daiteken irakurketa batetik urrundu egiten du. Eta sartzen gaitu, limbo horretan, ez da euskera, arkaikoa, ez da iberiera, ez da zeltiberiera. Eta esango nuke, Juan Ignacio, limbo horretan bizi irauten jarraitzeko eta luzerako egoteko espektatiba guztiarekin. Alegia, ikertzen jarraitu behar da, baina esango nuke dagoeneko esandakoak argi uzten duela hau hor nonbait geratuko dela. Ez jakintasun abstrakto batean. Neri oso deigarri egiten zait, irakurketa berriaren proposamen honek ze onespena izan duen, edo behinipin ze kritikarik eza horre kolaboratzen duen jendearen artean, ez da? Inork ez du esaten, irakurketa berri bat proposatzen da, eta kitxo, ez da esaten baino ez gaude ados, edo ez, bada onarpen implizito bat bezala, ez da? Eta irakurketa berriaren hipotesi honek iskin asko ditu. Igual hemen komentatuko ditugunak, ez da? Ados. Bueno, gehien bat, ez da filologiatik, edo gehien bat da, testu inguruan jartzetik handatozen bainazkoak, ez da? Esan lehizkenak. Esate baterako. Hau, irakurketa berrian nondik dator. Esaten dute, eskuan badagola zirriborro modun egindako arrakala fin batzuk, eta gero haien gainean puntzoiakin egindako txakon hilara horiek. Bai? Eta esaten dute, bilak ez diela berdin denbora guztin. Zirriborroan ematen du batzutan letra batzuk daudela, eta gero gainetik idatzi dutenean beste letra bat. Hoi izaten da puntu bat edo bi punturen gora bera, bai? Letra aldatu egiten dela. Orduan, orain esaten dute, asmatu dute, teoria bat, benetan novelatikan asko daukana, eta esatu, hemen bi tipo zeuden, aurrenekoak idazten eta irakurtzen bazekien, baino zabar eta alperxa marra zan, orduan horrek egin zituen arrakala finak, eta gero lan handia zalako, ekarri zuen pintxe bat, eta hue jarri zuen kas puntzoiakin haren gainetik egiten da pintxeak etzekin irakurtzen, da gaine hau ere nahiko despistatua zan, eta orduan toki batzutan etzun egin etzion segitu arrakalari, eta Jesukriston novela. Eta novela horretan gauza importante batzuk alde batera uzten dira. Eta horretik ni oso kritikoa naiz horrekin. Batetikan, Irulegiko eskua etzan egin 2000 urte geroago filologoek diskutitzeko. Hori importantena. Irulegiko eskua da objektu bat oso garestia, aleazioari oso berezia da, esan nahi dut, brontzea normalean egiten da kobrea eta 103 edo 4 ziraidekin. Ziraida, estainoa edo. Honek dauka ziraida 154 eta ziraidea da kobra baina asko ze garestiago. Orduan, esan nahi dut, hori dirutza bat kostatu zaio hor jarri dunari, bai? Kostazitzaion duela 2000 urte, bai. 2000 eta pik urte. Eta orduan, pixkat testu inguruan jartzeko, ez da gauzak ulertzeko testu inguruan jarri behar da. Orduan, zu pentsatu, gaina,
dirutza bat jarri dezu, nahi dezulako, zure etxean prestigiozko zea bat, lagunei erakusteko da hori, ez da kajoi batean. Zintzilik dago, ez da, zure atearen gainean. Eta da, pues eman dezagun ongi etorriko mezu bat, ez da? Zu gainean zea, jauntxo bat. Hoi da elite eta elite militarra. Dakigunez. Ez dakit esautu ikuzuen jauntxoa beratxak. Baina zakar xamarrak izaten dira. Normalean, eta exigenteak. Eta militarra baldin baina, hoin dala 2001 urtekoa, pues ez kontatu nahi, ze astokilo izan lehiken bere reakziotan da bere zeatan. Bale, dirutza bat gastatzen du, oitako batek, pentsatu, gutako bat gerala, jartzeko bate gainean ongi etorri, eta kalamidade batzuk etorri dielako hor puntzoiakin jartzen du ongo luburri. Eta zuk zure etxian dirutza bat gastatuta gero jartzen duzu ongo luburri, zure lagunak deskojonatzeko zutez. Kontua da hemen, Juan Ignacio, fikzioa egiten ari garela. Claro. Oain dela 2001 urte, ze pasatzezan ustezko jauntxo militar arekin eta haren etxeko atea ze tamainokoa zen, eta hau dena fikzioa da. Gaur egun, ez dago hori inola jakiteko aukerarik. Eta noski, guk hau egitea kontestua emateko, balekoa izan daiteke. Baina zientziaren izenean, ustezko zirriborro eta ondorengo bigarren zea eta bestea, uste dut, akaso hor zientziaren izenaren matizatu egin behar dela. Eta gero, noski, eta gero beste gauza bat oso importantea, aitatu ez dana. Eta da, hau ez da marmolezko bloke bat. Ez dakit nundik ekarri dezuna, eta asidia ziltzelatzen, eta hanka sartu dute zea batekin, eta janin behar dezu, ez dagoelako zer eginik. Hau da, brontzesko xafla bat. Brontzesko xafla bat hartzen dezu ingudea eta mailuakin, eta tipesa pasatzen diozu. Xan nahi dut, oker haundi bat baldin badago, kas jotzezu, eta usten dezu tipesa pasata bezala berriz leun, berriz ere, benetan nahi dezun ura bertan idazteko. Zuzendu egin laike, oso erresa da zuzentzea. Orduan, zuk dirutza bat gastatu eta jarriko zenduke ulertze estan zerbait zure ate gainean, erresa danian, berriz zuzendu. Ez dauka esankeik eta ez buru. Fikzioa egiten hasita, Juan Ignacio, akaso diru hain sobran duen orduko jauntxoark horrelako ez da izen bazituen, eta ez dira gertu, eta euskalo. Dena da euskalo. Bai, baina esan nahi dute, ezin dana da, badaude horren kontrako logikak esaten dituen hainbat gauza. Orduan, ez da hori esatea zertarako eta Iberiari arrimatzeko, nik proposatzen dut gogo eta ze gertatuko zen olako novela bat egin bagendu euskarari gehiago arrimatzeko. Eta euskaratik interpretatu ahal izateko konbenientziaz olako histori bat asmatu. Seguru nago inorke lukela egingo. Eta horrek planteatzen digu baitare kuestioa, ze presio egon daiteken mundu akademikoan, nik uste presio bat badagoela, aipatzez dana, baina presio bat badagoela, hemengo irakasleen aldetik, milenarista euskaldun hartaburutzat hartuko ote dituzten beste tokitan, esaten baldin badute hau edo bestea euskara dala. Nik uste badagoela olako presio bat, zatik beste aldea ez dagoena. Euskaratik aldentzeko novela bat asmatu, eta ez dago problemarik. Hori bera egin balitz, euskaratik errazago edo garbiago gehatzen dan testu batera iristeko, nik ez dut imaginatzen. Hala ere, Juan Ignacio, hemen badago, uste dute, bikotasun bat, dualtasun bat, azpimarratu behar dena, nik ulertzen dut horrelako ikerketa baten aurrean, edo aurkikuntza baten aurrean, duela urte eta piko eskatzen zuten zuhurtzia eta ardura hori, ulertzen dut. Ulernezake, gehiago ulertuko nuke, baldin eta ez palitz, zuhurtzia eta ardura hori faltatu, esaterakoan, sorioneku jartzen du hemen. Orain, eta barkaidazue, pixka bat ziritik aritzea, baina, kamisetak, tatuajeak, abestiak, merchandisina, eta erridikulu hori, nor jaso behar du? Bai. Zer esan dugu, publikoki eta mundu osora, sorioneko jartzen du hemen, aditu horren, ondoko mailan dagoen adituak urtebete beranduago esateko, sorioneko ez duela jartzen. Eta badirudi hau esatea, jode, eske zientzia eta, ze zientzia zari gara. Gure komunitate linguistiko txiki honetan, aritu komunitate are txikioagoa dugularik, ez dira gai izan, erabakitzeko publiko egin aurretik sorioneku bai ala ez jartzen duen. Ez dut esaten ja, eskuaren gainontzeko testuarekin, hurbilketa iberiarrera, euskarara edo nora egin. Nik
ezin dut horren inguruan iritzirik eman. Baina, gaztari bezala eta gizabanako bezala, eta euskaldun bezala, agertu zaizkigu, instituzionalki, diru publiko askorekin ordaintzen ditugun ikerketa eta sistema publiko horren arduradun gorenak, 2 urtetan, justu kontrakoa esatea. Norbaitek erantzunkizunen bat eman barko du hemen. Eta ez dizu galdetu, erantzun bat honen inguruan, hausnarketa bazen, eta hortxe utziko dugu. Bai. Bueno, nik uste dut ulertu behar dela, giroa oso zaila dela. Giro oso zaila da. Kontu hauek oso, sentiberatasun handiko kontuak dira. Adibide bat jartzeagatik. Nik ezagutzen dut Euskalduntze Berantiarraren teori famoso horrekin. Nik ezagutzen dut Euskalduntze Berantiarraren teoriaren alde egiten duenik, gaiztokeriz eta bere euskera fobiaren ikuspuntutik. Ezagutzen dut horrelako norbait. Baina ezagutzen dut baita ere Euskalduntze Berantiarraren alde egiten duen euskaltzalerik, iruitze zaiolako dagoen evidentziekin, bea konklusio horretara iristen delako. Eta ezagutzen dut Euskalduntze Berantiarra aipatu eta sufritu egiten duen lagunik ere, benetan bere euskaltasunari labankada bat sartzea bezala bizitzen duenik. Karo, osagarri horiekin ze potaje ateratzen dezu. Ezin dira kudeatu elkarrekin. Orduan, ulertu behar da, kontua oso zaila dela. Ni beste konparazio bat egiteko gatzen izan entrenatzaile, futbol entrenatzaile, zenbat ordu, preparazio fisikoa ikasten psikologia, jokalariak ondo emateko, ikasten preparazio teknikoa, ikasten taktikak, beste ez dakit zenbat tokitako futbol partidak ikusi eta bideoak eta orduk, eta erabakitzen du Pepito jartzea Juanitoren ordez. Bai? Eta orduan, joaten da tabernara eta 4 baso erdi hartutako batek esaten dira. Ez daukazu ideik, Juanito, Pepito, baina askozo beha da. Pixka bat nik uste hemen gure komunitate filologikoa hola sentitzen dela. Hemen jende asko da, bate jakin gabe, inor baino gehiago dakila usten dunik. Oain pentsazazue, egoera hortan, entrenatzaile horren kasuan, pentsazazue, Pepito maite mindu iten dela. Eta neskak ez diola segitzen, eta deprean sartzen dela. Eta orduan, hasten da bere errendimentua gesten, eta ikusten du burua pixkat behartuta Juanito jartzea. Eta horren gauza pentsatzen du, jongo naiz tabernara, etorriko zait 4 baso erdi handakonek, eta esango dit. Ze esan izunik, eta zuzen bako horretzen duzu, komisio eman beharko iazu. Egoera pixka bat hori da. Orduan, ni pentsatzen dut, eta sartuko nitzake esperantza izpin... Bai, pixka beharko dugu esperantza. Bai, ni pentsatzen dut, nik ez dut esaten, guain esan behar da nik, orain arte garatu dugun modelo teorikoa eta berreraikipen teorikoak gaizki daudela. Eta revisatu egin behar ditugula. Ez. Agian datorren urtean ateratzen da beste testu bat, eta perfecto ezkontzen dena aldez aurretik dauzkagun asuntzio teoriko horiekin. Orduan esango dugu, hau bai euskera da, eta bestea etzan, eta bestea ez dakiz zertzan. Baina, aukera izan dugunean, datu berriak atera deianean, 2 batean, Iruña Beleian erabaki dugu faltsuak zirela, eta orain bestean erabakitzen dugu hizkuntz misteriotsu bat dela, orain arte berririk inun zegoena, ezta? Kontxo, pixka bat, txiki bat, hor tripan zehatzeko, eta, igual, isilik, diskrezioz, ez dugu esango modelo hau hilda da honik, ez da gutxigo ikan, ez da pentsature, baino, agian iritsi da momentua, petiko miten esateko, hemen zerbait egon daiteke, naiz eta 180 ondo egongo dan, entrenatzailean esaten deguna, ez da? Baina igual depre pixkat jarri zaio, zehozen gatikan, igual koska txikiren bat dao nun baiten, ez da? Nik batzen naiz, oindala urte pare bat edo, neutrinoak bilatzeko esperimento bat dao Italin hor, ez dakit zenbat, 2 kilometro lurpean, eta egun batean hasi ziren, detektatzen neutrinoak sekula ez bezala, eta gaina, ordu arteko teori guztik hankaz gora jartze zituen modu batean, ez da? Ez dakit zenbat hilebete erotzen ibilita gero, azkenien zan, entxufe batek kontakto txar bat zaukela. Txan nahi dut, izan daiteke hori ere, baina kontxo, 2
Bitik bi... Nik ez dute Juan Ignacio Iruña Beleia meloia zabaldu nahi, ez da gutxe horik ere, badakit oso gai mingarri izan dela hainbat esparrutan, eta bar, baina ez duzu uste Iruña Beleia meloi hori zabaldu nahi ez izanak eragina izaten ari dela ikerketa honen eta tesi hauen inguruan? A ber, ni sinisten dut hor dabilen jende guztiaren edo illa guztiaren borondate honian. Eta ni sinisten dut hor, Euskal Herriko Unibertsitateko eta Nafarroko Unibertsitateko filologoak eta benetan sinisten dutela garatu den modelo teoriko hori berreraikipenak egiteko eta hori benetan zuzena eta sendoa dela. Sinistuta daude, goiti beraino, eta asko dakite. Oain, horrek ez dukentzen, koskan bat edo beste nunbaiten egotea. Eta ni pentsatzen dut, pentsa dezagun, 3. bat aterako balitz eta ura ere hizkuntz ezagun bati zeratu behar badin bai, zenbait eta gehiago atera, estatistikoki orduan eta defenda ezinago da. Hori, eta momentu batean pentsatzen hasi beharko da. Bueno, agian zerbait begiratu behar dugu. Izan ere, aldizkari hontan netzako lehen aldia, ez dakit, agian ez da lehen aldia, baina nik lehen aldiz irakurri dut aldizkari hontan, ez dugula uste eta ez da gure ondorioa, Kristo aurreko lehen mendean azaltzen den dokumentu batean, hitz guztiak gure berreraikipen teorikoen araberakoak izan behar direnik. Ontxo, lehen esaten un esperantzako izpia, ez da? Hau da, zentzuna, bitik bi, agian hasi beharko gea, pentsatzen besterik gabe, gogoeta egiten nun egon daiteke, esan gabe hau gaizki dago, ez, baina agian nunbaiten, entxufe batek kontaktu bat daukan nunbaiten, eta hoi segura asko pentsatzen gazteen errasago dala, gutxigo lokaztu dialako aurreko kontu horiekin, gazteen aldetik etortzea, zaharren aldetik baino, ez da? Baina, ezagit, beste ejemplo bat, estadistika sartzegatik, ez da? Aipatzen da baita ere, nik noizbait nire interpretazioa egin unian, esan nun nola, deigarri zan, hitz guztiak Pirineotako euskerakoak izatea, ez da? Etzien, bostetik bost. Eta norbait, aipamen bat egiten dute, olako gauzak, ez dute balio, zeren badakigu, leno euskera batua zegoela. Hori da, teoritako bat, eta oaingo dialektalizazioa lehenago etzegoela. Hori estadistikoki, badakigu, baldin baituzu, ruleta joten baldin bazea, eta bola gorriak eta bola beltzak, bola ez, leku zeap. Bost aldiz gorrilla segidan, edo bost aldiz beltza segidan ateratzeko probabilidadea da 128 artean. Hemen berdin, hemen bila joan gabe, tesi bat demostratu nahian joan gabe, besterik gabe iztegira jo eta taka. Dauden bostitzak, bostak dira ekialdekoak, Pirinotako euskera. Hori horrela izateko, modu aleatorioan jota, hori horrela izateko probabilitatea da 128 artean. Zuri, bale, baina etzegoen euskalki garai hartan, eta da euskera, aukera bat dezu, 128 artean zuzen egoteko, baina, ez dakit, agian zerbait errebisatzen hasi behar da, zenbakiek aginduta, ez da? Eta hor, zientzia eta zorroztasuna, eta asko gustatzen zaie, zientzia eta zorroztasuna aipatzea, esan ez bezala zientifikoa gugea, eta beste gauzak esaten dabiltzanak ez dira zientifiko. Eta, neurri batian nik uste zorroztasun zientifikoa baino metodoa dutela oso zorrotz landuta. Beren metodoa dago oso zorrotz landuta, hori egia da. Baina zorroztasun zientifikoa demostratzen da, datuak zure teoriarekin kontraesanean daudenean, zure teoria eraldatuz edo errebisatuz. Ez datuak ukatuz. Eta alde hortatikan, eztabaidagarria da, edo zientifikotasun izen hori, en fin, bi bakarrik dira, baina arte bitan azaldu dira, olako dokumentuak, nire ados nao, pixkanaka hasi, gogo eta pixka bat egiten, isilpean, nahi baldin badezu, zai, aber 3. ze ateratzen den, eta noski, 3. ezingo bagenduke interpretatu, badakizue, probabilitateak, berbi izan beharren, gero berriru, gero eta
eta sinesgaitzago izango da, eta gero eta sinesgarriago izango da zerbait errebisatu beharra. Baina, bueno, ni ados nago, egoazen 3. itxuikia, eta bitartean, diskrezioekin, eta, bueno, hasi gaitezen pixka bat pentsatzen, koskan bat edo beste nun egon daiteken, ez da, modeloan. Eta azken 3 minututan murgildu gara, boletina informazioaren tartea zabaldu horretik, Juan Ignacio, baina itxaropenaren, azken kilometro honetan gaudela, badugu itxaropenerako espazio gehiago. Bai, nik uste eta horreneko gauza giroa sortzen saiatu behar garela. Leno, esaten nuen entrenatzaile horrena, hori ulertu egin behar da. Pepito eta Juaniton kontu horrekin. Pertsona guztik bere egoa dute, eta, en fin, gauzak kontuz, kotoien artean eraman beharreko kontu badala iritze zait. Baina, bai, eta hor nabil, nik lagun bat badet, nire lagun rigorista, esaten diot, botatzen dituten hipotesi guztiak hankazgora botatzeizkitenak, baina oso lagunak, alare, eta da, Ander Ross, enoskera taldeko kudeatzailea eta arduraduna. Eta, hortxe gabiltza, saiatuko gean, alde hortatikan, zerbait, honen inguruko debate petikomiteko, isilpeko edo erdi isilpeko debate bat pizten, ez da, gai honen inguruan. Nik uste oso importantea dela. Gero ez dakit ze konklusiota iristeko, agian gero iristen konklusiotara, eta konklusioak die oraingoak, eta ez hau perfecto dago, eta ez dago besterik, baina planteatu bainepit nik uste, kezka edo zalantza planteatu egin behar dela. Juan Ignacio Artxoaga, zabaldadila eztabaida hori zabaldu behar baldin badu, baina behintzat eskertzen dizugu, gurera, zure iritzia eman eta pixkate gauzak nolabait kokatzen saiatzea, zai jarraituko du, zer gehiago jakingo dugun urrengo hilabeteetan, urrengo urteetan, aurkikuntza gehiagoren esperoan, nolabait kontrastea egiteko, aurkikuntza gehiago izango direnaren esperantzan nonbait, baina momentuz, dakiguna da, duela urte bete esan zigutela, hemen Sorioneku jartzen du, baina hau ez da euskeraren tankerako ezer, orain dakiguna da, Sorioneku ere ez duela jartzen, eta hau ez dela euskeraren tankerako ezer, gutxu bera. Eta... azken gauza bat, lakarrek esaten duenean Sorioneko afortunado ezetz, baina lotzen du euskerarekin alare. Lotzen du, guk oain dela urte bete batzuk, zori heldu hitzarekin, beraz, euskera igual, akaso bai, baina Sorioneko ez da. Ez zori suertea, baizik eta zori heldua. Helduta, sasoi honeko interpretazioaren alde. Batzuk joan den urtean hori esan zenutenean, egur goxoa jaso zenuten, Nik egurrik ez bat, jaso, Bai, jaso duzu. Bai. Ez daiz enteratu. Hori beste kontua da. Juan Ignacio Artxoaga, eskerrik asko eta laizter arte. Oso ondo, urren arte. Eta bide batez aurreko aste artean Maialen Teiabidek ezagutzera eman zigun Heilung musika talde hau gomendatzen diot Juan Ignacio Artxoagari. Bikingoen garaiko musika eta folk nordikoa eta hor nolabait nahasten dituzte, gaur egongo talde bada, eta egia esan instrumentuetan eta lanketan, entzuntzazu asteartean Maialen Teiabide kontatu zigun guztia, Juan Ignacio, baduelako Heilung taldean bere sorkuntza prozesuan eta bar antropologiatik asko, eta uste dute interesgarri sortatuko zaizula, dagoneko badoka fitxatuta. Bagoaz naiz irratiaren estudio zentraletara segituan, goizeko 11:30 segundu ditugun honetan, azken ordukoaren bila egin behar dugu bidea, Egoi Belategi lankidea, bertan dugu eta dagoeneko preste. Egoi Belategi, egunon? Egunon baita zu ere, politika kontuak nabarmentzeko goizeko ordu honetan, eta zehazki ezker konfederalarenak, estatu mailako ezker konfederal delakoak, Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundetara zer nolako itxurarekin aurkeztuko den jakiteko zain, espazio horretako alderdiek euren balizko hautagaiak aurkezten diardutelako. Momentuz, 4 alderdiek izen bana eman dute. Sumarrek Ezustean Alba Garzia aste arte Podemoseko kide zena lehendakari gai izateko proposatu ostean, Ezker Batua Izquierda Unidak Jon Hernández parlamentariaren izena jarri du mahai gainean, eta Eko Berdeak berriz
Carmen Muñozena egungo bozeramale Bilboko udaleko zinegotzioi eta Sumarren izenean ere senatari izateko aurkeztu zena. Podemosek dagoeneko iragarrita zuen Miren Gorrotxategiren aldeko apustua mantenduko zuela eta gaineratu nahi izan dute ere, hasiera batean ezustean jaso zutela Alba Garziaren proposamena Sumarren aldetik, ezustea haserre bilakatu zela 24 ordu beranduago mugimendu desleialtzat jo baitute Alderdi Moretik. Arabaragoa, zehazki Arabar Errioxara, Lasa Baik atzera bota duelako PP Bastidako alkatetzatik kentzeko proposamena. EH Bilduk zentsura mozioa eskaini zion hauteskunden ostean 3 jeltzale oik sustatutako talde independente horri, bain zuzen ere Lasa Baiko Alain Quintanarekin hitz egin dugula. Herriaren inguruan lan egin behar dugula eta herriaren inguruan lan egiten jarrituko dugula eta mugimendu honek ez du oraintxe bertan ez du inongo intentziorik bide horretan eta guk ikusten duguna da mugimendu hau dela Bastidatik kanpo bilatzen duten estrategia bat, oraintxe bertan hauteskundeak daude hurbil eta guk ez dugu nahi berriz ere Bastidan guk eduki genuen eszenario berria berriz ere hemen. Eta Nafarroan berriz, aurrekontuak albistea asteazken honetan aurkeztu zituelako Maria Txibiteren gobernuak 2024ko aurrekontuen aurreproiektua eta guztira 6.000 milioi eurokoak izango dira, 9,2 gehiago. Jose Luis Arasti, Nafarroako ekonomia eta ogasuneko kontseilaria dugu. La dinámica de presupuestos expansivos no es nada sencillo y más aún en los tiempos que corren, en los tiempos actuales. La prudencia ha sido la guía a la hora de elaborar. Tira esango dugu, Laura Aznal, EH Bilduko parlamentariak proposamena baikortasunez hartu duela. Resulta más complicado elaborar. Zorionez, prestatu ditugun proposamen guztiak onartu egin dira eta aurre proiektuaren barne daudela, esan dezakegu, uste dugu oso berri ona dela hori. Gainera, aztertu ondoren egiaztatu dugu ere, egin genituen hainbat proposamen ekonomikoak aurreko urtetan egonkortu egin dira gobernuaren aldetik, hori ere garrantzitsua da. Eta amaitzeko, 11:03 minutu ditugunean, informazio praktikoari begiratu behar badirudi, une honetan ez dugula aparteko goraberarik Euskal Errepide sare nagusian, hori bai badakizue Nafarroan bezala, Euskal Autonomia Erkidegoan ere, barnekaldean kasu honetan, ezarrita dagoela gaurko egunerako abisu horia elurra eta izotza dela eta une honetan mendate guztiak zabalik, hori bai guztietan, arretaz gidatzeko gomendioarekin. Hemen txutziko dugu, eguerdiko 12etan buelten izango gorela, informazioaren ariaren bigarren edizioan, eta ordura arte, badakizue, gozatu bigarren kafeaz. Eskareko esko egoi belategi izan da bezala, eguerdiko 12etan informazio gehiago, negu giroa da, eta guk negu giroan egingo ditugu hurrengo minutuak Iker Lauro barekin. Lainotu dira zuzerua elurte zina egin neua sandaliak ez dituzu kendu urtaro izoztu honetan zehar baina gaur agian itzuliko zara berriz leioak zabalik utziko ditu zuretzat. Zure bihotz horietan islatzen duzun orzaren benetan haizea bazterretatik sartzen eta zu berriz ez zara ausartzen
baina orain negoak astintzen laguntzeko gogo heldu eta besarkatu nazazu. Nekatu naiz sabaian izarrak marrazteaz, ondoren zuk brotxakada batez ezabatzeko. Nekatu naiz sabaian izarrak marrazteaz, ondoren zuk gainetik margotzeko. Goizeko 11:07 minutu Iker Laurogaren neguarekin egin ditugu esan da bezala azken minutu hauek, baina bagoaz aurrera hemen bigarren kafean gure hurrengo gonbidatuak agurtzera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Kompromiso ezaren ideala, ez da beti erreala, nork erakutsi dizu ala. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak 60 urtetik gorako pertsonentzat bertso paper lehiaketa jarri du abian. Bukaerako ekitaldi sozial eta guzti izango duena, bertso pentsioetan pentsiodunen lehenengo bertso jarrien lehiaketa. Ez du ordezten errespetua, sua, nork, hasi du jokua, noiz, bilatuko dute zure hitzek. Gaia, ari garela Astelenero kalean. Lanak bidaltzeko epea zabalik dago eta urtarriak 15 artekoa izango da. 3 eta 6 bertso artean egin beharko dira. Ez da diru saririk izango, saria hain zuzen ere, sari banaketa ekitaldi publikoa izango baita. Ez duzule hori Astelenero biltzen diren horietako asko euskara, kultura eta bertso munduarekin lotura dutenak izaki propio beraiena izan daitekeen ekimena plazaratzeko asmoz ari dira. Astelenero plazetan biltzen diren belaunaldiak ez du izan erraztasunik euskaradunak izateko. Batzuei gurasoen patrimonioa debekatu eta eskoletan gaztelera edo frantsesa inposatu zieten. Beste askori berriz, berreskuratzeko inolako baliabiderik ez diote eskaini. Harik eta xumeu, pentsiodunen mugimenduak euskal kulturari egin nahi dion ekarpena dela aitortu dute antolatzaiek, eta guk beraietako bat dugu telefonoaren bestaldean. Aizepena, azepena, ez da bihurtu zitekeena, ez zara niretzat onena, nire unaizelako aurrena, pena. Maite Aristegi Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko kidea da telefonoaren bestaldean duguna. Maite, egunon eta ongi etorri, bigarren kafera. Egunon. Bueno, berdin aipatu dugu, martxan jarri duzuela dagoeneko egitasmoa, badira, aste batzuk, dagoeneko izen emate epe hori zabaldu zela, eta tira, azken txampa honetan gaudelarik, lehenik eta behin galdetu behar dizuegu, zenolako harrera izaten ari den, alegia izen emate edo parte hartze majoxa marra somatzen ari zareten. Bai, egia esan da, azaruaren 15 hasi izan, ez da, emazetzen ekimen honi hasiera, eta, airea, etortzen bai. Eta, ikusiko du, seguru oso politak eta interesgarria diela, eta, bertso sorta ederrak entzuna izango ditxukula. Lehenik eta behin... Bentsate, hogetik gora, dia, hogetan bat edo, baina, gehiago komeni dia. Azken 4 egunetan murgildu gara, azken txampan, eta tira, horrek ere, pentsatzen dut emango duela ez, azken egunetako utzitako lanen, olatutxoa, horren esperoan ere izango zaretela, eta behin urtarriaren 15 iritsita, nolabait lan guztiak bildu, eta horrekin ekitaldia martxan jartzen joango zaretela, ez da? Bai, ala da, egun hauetan, bereziki batak nabestiakin egon, eta hor pixkate dudatan zirenak eta aidia osatzen baita, eta, animatzen deaz, hortan nahi gara, ez da pixka jendia
animatzen, zezen bat eta gehiago egon, bueno, aberasgarriagoa izango da, eta interesgarriagoa, eta, bueno, danok hobeto pasatzeko, eta pixkat ekimenai, emango zaio, beste brillo bat, ezta? Eta, bai, azken eguna da, eta esan dugu, bueno, 15 bukatzen da, baina bat hor baldin badabilet, zerbait berandutxoago etorrita ere jasoko dia, beraz, bat pixkat berandutu bat zaio, horreat irentzaten gelditzeko, gogoa daukanak, bialtzeko, eta oso gustu ondi sartuko diela zorta guztiak. Ados, batzuk akaso urrutitik ere helduko dira, Maite, ikusi dugulako, Euskal Herrian, bueno, Euskararen eremuan edo bizi den orok parte hartu dezakela, Euskara bere duenak, baina diasporari ere alako, bueno, keinutxoa edo gonbita luzatu diozue, bertatik ere lanak iriz daitezen, ezta? Bai, eta zerbait iritsi da, Beraz, bai, piskatori. Zeuk esan duzuna, ezta? Azken batian belaunaldi hauek, zaitaz modiak esan dituzte, euskeran murgiltzeko, euskeraz bizitzeko, bueno, ondorengoak ere, nahiko lan, ezta? Baina askok ezin izan dute, beste asko etzaio emon baliabiderik euskera murgiltzeko, eta, bueno, orduan pixka bat, hori ere gogoratu nahi izan da, ezta? Eta bueno, ekarpentxo hori egin. Euskerari eta euskal munduari eta alde hortatik, euskeraz bizi den hori, ezta? Eta horregatik, Euskal Herri osora eta diasporara ere irekitzea hau eta bueno, barrutik sentimentuak ateratzeko bide bat ere badelako, ezta? Eta honen inguruan azken batian pentsioen gaia oso lotuta dagoelako gizarte ereduarekin, nola bizi nahi dugun, eta gure, bueno, bizitzako azken hamarkadak edo nola bizi nahi ditugun, ezta? Eta alde hortatik ze gizarte egin nahi dugun, berdinzaldiagoa, bakoitzak bere ikustegitik nola egin hori hobea. Orduan, bueno, diasporatik ere nahiz eta hemen ez egon, hori Euskal Herriari egin alzaion ekarpen polita da, dagokigun gai bat delako hau, ezta? Ados, aipatu dugu, Maite, gaia, hause dela, ari garela, astelenero kalean. Eta horre, bueno, adierazi duzu, pentsiodunen mugimenduak astelenero aldarrikatzen dituzten gaiak edo, izango direla, bertso jarrien gai oinarrizko edo bere luze zabalean. Aipatu duzu gizarte eredua, esango nuke finean eskatzen ari zaretela asteleneroko aldarrikapen horietan badela zeharkako aldarrikapen politiko bat gure bizitzakiaia edo zein ertzetik ertzera ere hartzen dituena, ez? Horregatik gaia ere oso zabala da, zuen asteleneroko aldarrikapenak zabal eta oso egiturazkoak diren bezala, ez? Hori da, azken batian, bueno, aldarrikapen nagusia hori gutxieneko pentsio hori 1980an hori lortzea denontzako hori oinarria da, ezta? Eta gainera ja zarkitua gelditu da bera, ezta? Begira bizitza nola di joan garestitzen, 6 urte dira ja ekimen honek martxa hartu zuenetik, eta oraindik ere ez da lortu hori danontzako gutxieneko bat izatea, ezta? 1980ko hori, 200.000-tik gora dira, hortara iristen ez dienak arrazoi desberdinagatik, zirkustantzia hainbat eratako motibogatik, ezin izan duten azertu edo alarguntasun pentsioak oso eskaxa dielako eta abar, gutxieneko hori ere ez dutenak, ezta? Orduan, behintzat hori, baina azken batian gero pentsioen gaiak eta pentsionisten mugimenduaren aldarrikapenek hainbat erpin ikutzen dituzte, ezta? Da bizitzeko erabak gizartea eratzeko, antolatzeko eta denok hobeto bizializateko ze behar dugun, ezta? Gutxieneko horietan aurrera egitea. Orduan, aldarrikapen nagusia hor dago, baina horri lotuta hainbat gai daude, Eta hortan, bueno, bertzotan eta bertzo jarrietan horrek aukera ematen du hortaz guztiaz pentsatzeko eta proposamenak egiteko.
Aizu, hemen ari gara esaten, azken txampan gaudela, baina esan ere esan beharko dugu bidalketa moduak zein diren. Posta arruntaz bidaltzeko aukera badago, kanpoaldean helbidea jarrita, 20 posta kutxa jurreta, 4-2-2-5 Bizkaia, akaso gaur egun ere erresago da, baina aukera guztiak zabalik, bai posta arruntez, baita posta elektronikoz ere, bertso pentsioetan abildua gmail.com helbidean, PDF formatuan alba da, eta esan da bezala, EPEA 2008 urtarriaren 15ean amaituko da, baina Maitek ere esan digu, inor ez dadila bereziki larritu, ordu batzuk, egun batzuk beranduago sartu behar bada ere, akaso abixatu, eta esan nahi zuen nik bizpahiru egunetan bidaliko dut, eta horrekin larri egoteko... Hor pixkate, mauka zabalduko dela pixkate, azken batean, eta baita, norbaita pentsatzen ez dakit nik ezer karpene handirik egingo dudan, edo ez dakit nik esan behar dudanak mereziko duen lasai, esan dezala, egin dezala, eta atzeratu zaiona, idaz dezala eta bota dezala ze, hori da azkenean movimentuaren aberastasuna eta horrekin dartzen du. Movimentua eta batez ere gogoa ematen du aurrera jarraitzeko lorpen hoietan, benetan aurrera egiteko eta gunen batean, ojalá, movimenturik ez dugun behar, denok pentsio duinekin bizitzeko aukera dugulako, ezta? Orduan, inor deiak alditzu behintzatatzean, nik esaten dudana, nik idazten dudanak ez dauka hainbeste balio, ez, danonak balio du, eta pixka berandu xamar baldin badabil ere, venga, bota, idatzi eta lasai. Jasoko ditugu danak, eta, oso gustora irakurri eta balioko ditugu, eta gero, esan bezala aurrerago esango dugu, baina hor Tolosan egingo dugu egun ederrori, baita movimentuari indar gehiago emango diona, eta hor egongo daukera hainbat berto ederre entzuteko, eta egun polita pasatzeko, Esan dugu, ekitaldi berezi hori izango dela, aurreratu diguzu Tolosan izango dela, bertan lehiaketaren sari banaketa gertatuko da, ez da diru saririk izango, lehen ere aipatu dugun bezala, baina parte hartzaile guztiak gonbidatuta egongo dira, eta sarituek euren bertsoak kantatzeko aukera izango dute. Momentuz ez dakigu noiz izango den, Maite, baina pentsatzen dut, datozen aste hilabeteetan edo, badaukazue gutxi gora berako aurrikuspenik? Bai, martxuan izango da, Martxuan izango da, hori da, baina horredago emango dugu xehetasun gehiago, eta, animatuko dugu baita, jendea hor parte hartzera, eta danon artean, egindako hau ospatzera. Aurrera begira ere, indarrak hartzeko bide bat delako, eta gaiari ikusgarritasun bat emateko. Guk ere emango diegu ikusgarritasuna, martxoan gertatuko den sari banaketa eta ekitaldi ederrori, Maite, eta tira, hemendik eskerrak guretzate tartetxoa hartzeagatik, aipatu bezala Maite Aristegi, Euskal Herriko Pentsiodunen mugimenduko kidearekin aritu gara, harremanetan izango gara, eta ardezazuela indarra horrelako ekitaldietan, hemendik gure aitortza Pentsiodunen mugimendutik astelenero, eta azken urtetan egiten ari zareten aldarrikapen sorta horri, eta mila esker, Maite, gurekin izategatik. Zeu eskerra. Zaindu gero arte. Berdin, agur. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitzar Biola Albeniz. Azkenean etorri gara, Naiz irratiak behartzuela etzekien programa egitera. Eta hemen izango gaituzue tarotaz hitz egiten, bizitzaz, zapalkuntzez, injustiziez eta beste hainbat gauzetaz ere bai. Alde erantziz, ostegunetan, arratsaldeko 7:00. Naiz irratian. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Astelehenetik ostiralera, gaueko 11:00, Iker Gurrutxagaren eskutik. Naiz irratia. But don't be unkind. It don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two. Think of lying in bed.
gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1954ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan eta Emerson Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egintzun debuta The Nice taldearekin eta 70an Emerson Lake and Palmer supertaldea sortu zuen. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78 banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 88an berriro ere desegiteko. Mino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzi zuen. Tragikoki, bere eskuineko eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bibeatz ezin mugitzea eragintziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egintzun 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning, Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Goizeko 11:22 minutu, aurrera goaz, Naiz Irratian bigarren kafean. Keep calm and bigarren kafea. Bajo la matica, nosotros vivimos bajo la matica. Verano con ella y ella verdecita. Verano con ella y ella verdecita. No temo al peligro, no temo al fracaso. No temo al peligro, no temo al fracaso. Yo tengo una estrella que alumbra mi paso. Yo tengo una estrella que alumbra mi paso. Nosotros vivimos bajo la matica. Nosotros vivimos bajo la matica. Verano con ella y ella verdecita. Verano con ella y ella verdecita. Nadie a mí me oprime con su autoridad. Nadie a mí me oprime con su autoridad. Porque cargo el fuego de la libertad. Porque cargo el fuego de la libertad. Nosotros vivimos bajo la matica. Nosotros vivimos bajo la matica. Verano con ella y ella verdecita. Verano con ella y ella verdecita. Todos los poderes que atesoro yo. Paiazo bat irudikatzen dugunean, koloreak etortzen zaizkigu burura. Paiazo bat irudikatzen dugunean, algara sentitzen dugu barru-barrutik. Paiazo bat irudikatzen dugunean, ahaztu egiten zaizkigun munduko zitalkeria eta iontasuna. Baina gaurez, gaur laino beltz batek kolorea irentsi du. Algarak isilerazi ditu, eta sudurraren kolore gorria, odolaren kolore gorriak ordezkatu du. Verano con ella y ella verdecita. Julieta Hernández Jujua paiazoa hil egin dute. Brasilgo Amazonas estatuko polizia zibilak baieztatu duenez, Julieta Hernández Martínez artista venezolarra hilik aurkitu zuten ostiralean, ibai baten ondoan. Sexu abusuak egin zizkioten, eta ondoren, urkatu eta lurperatu egin zuten. Jujubaren gorpua joan den ostiralean aurkitu zuten. Presidente Filgueiredo herriaren kanpoaldean. 2 asteko bilaketaren ostean, izan ere, desagertuta zegoen abenduaren 23 urtezarra gauean familiarekin ospatzeko intentzioz, Julieta barkatu bizikleta zabiatu zen etxetik bere jaioterrira, baina etzen sekula iritsi. Hilketaren errudunak dagoeneko atxilotuta daude, senare emazte bikote bat da. Tiago Aglese da Silva eta Deliomara dos Anjos Santos. Antza denez, Tiagok mugikorra lapurtu nahi izan zion eta borrokan hasi omen ziren, baina ez dugu detaile gehiago kontatuko. Batetik, morboa saiestu nahi dugulako eta bigarrenik mingarria egiten zaigulako. Bajo la
matica, bajo la matica. Julieta Sao Paulon bizi zen duela urte batzuk eta bertan Circo di Soleil's antzerki talde feministako kide zen. Bertako lagunek esandako hitzak gureak egin nahi ditugu gorkoan. Emakumeak, beldurrik gabe ibil daitezkeen mundu batekin amets egiten jarraitzen dugu. Aurrak jolaserako libre izango dira eta paiazoek atxeden hartzera doazenean bakarrik kenduko dituzte sudurrak. Paiazoen komunitateak badu berezi egiten duen ezaugarri bat. Antolatzeko gaitasuna eta kasu honetan albiste lazgarri honen aurrean feminizidio salatzeko ekintza ederra antolatu dute. Bizikletada por Julieta izeneko ekimena prestatu dute biharko, urtarriaren 12 Miss Jujubaren omenez egingo duten ekitaldi honekin kaleak okupatzeko barbariaren aurrean oihu egiteko, emakumeek egunero jasaten duten feminizidio indarkeria eta sarraskia salatzeko, hau guztirako hainbat herrialdeetan bizikletak hartu eta txipi-txapa ibilbidea egingo dute 100 pertsonek. Respirar un futuro esplendor cobra más sentido si lo creamos los dos. Liberarse de todo el pudor, tomar de las riendas, no rendirse al opresor. Sao Paulo, Porto Alegre, Belém, Piracicaba, Salvador, Sao Luis, Txileko Santiago, Barcelona, Bogota. Deialdia ugari Julietaren omenez, abildua bizikletada Julieta izeneko Instagram kontuan topatu dezakezue, ea zuen inguruan zerbait antolatu duten. Bertan jarriko dituzte deialdi guztiak. Horrez gain, hitzaldiak eta mahai inguruak antolatu dituzte hainbat hiritan, Santiagon adibidez. Cicloviaje, migrazion y género hitzaldia antolatu dute. Oraindik ere ez delako gauza bera, bakarrik bidaiatzea gizona izan da, edota emakumea izan da. Tengo la pérdida del soporte. El tiempo que clava me traba, la daga me mata, filuda la flama sin calma, que de las manos se me escapa, pero tengo mi rincón florido, sacar la voz. No estoy sola, estoy conmigo. Liberarse de todo el pudor, tomar de las riendas, no rendirse. Eta mendi gure aitortza Goiuri Ezeiza Arandiari, naiz eta gaur ahotsik gabe eta gurekin egoteko gorputze izanez, erreportaje hau osatzeko tartea topatu duelako. Amaikak eta 29 minutu izango dira segituan eta guk kantu honekin egingo dugu terdietarako bidea, Ana Tijusen Sakar la voz kantuarekin hain zuzen ere. Preparada, cada letra afilada hasta la cresta de la oleada, sin pena ni gloria, escribir esta historia. El tema no es caerse, levantarse es la victoria, venir de vuelta, abrir la puerta, estar resuelta, estar alerta, sacar la voz que estaba muerta y hacer la orquesta, caminar, seguro, libre, sin temor, respirar y sacar la voz. Liberarse de todo el pudor, tomar de las riendas, no rendirse al opresor, caminar erguido sin temor, respirar y sacar la voz. La daga, haga lo que haga uno, estraga oportuno, tú no cobras lo que el tiempo paga, se traga saga tras saga, raspa con su amarga espátula, huérfanos hace de brújula, se lúcida lenta en celo, blanca el arma, blanco el pelo, su blanca cara de crápula, esta décima espinela, la que Violeta cantaba, la de la sílaba octava del payador, vieja escuela, y lo que duela, si es que tiene que doler, la flama sin calma que arder tenga, que así siga ardiendo, que siga fosforeciendo si tiene que florecer. En un cordel a colgar la copla que el viento mece, que pocas veces merece, cada pena suelta voz, cada tos, pensando en sacar la voz.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Izpilu parean, arroirrie itean, eme oldarkorretan negarrari, beldurrik ez dioten gizonetan, karminezko espainetan, txiste txarrenek erantzun dituzten, aurpegietan, serioen. Ez dakit ziur jaso ote zuen mai baino joan den astelenean, duela 3 egun, gurekin Josune Belez den Mendizabali izan genuen, astelenero egon ohi den bezala, eta kontatu zigun, aizue, eta Arabazanek eskainiko du kontalaritzan trebatziko ikastaroa, eta Itziarrekaldek gidatuko du gainera. Eta esan genuen, bueno, emaiozu mesedez Josune gure partez besarkada bat Itziarrekalderi, eta saiozu hurrengo egunetan nahi genukela berarekin tarte bat hartu, kontadi ezagun zertan izango den. Eta laizer argituko dugu, ea zuzenean entzuten ari zen, ze hori izan zigun Josunek, akaso entzuten ari da, edo ea Josunek helarazi dion besarkada, bestela orain emango diogu. Itziarrekalde egun hon eta ongi etorri 11. ez? Bigarren kafera. Egunon. Zelan? Gu ondo eta zuzen buzaude. Bueno, gripez jota, jaso nuen zuen besarkada. Eta hori nahi genuen jakin, ondo. Eta gaurkoa ere bai, ari naiz jasotzen. Beharrezkoa dugu, oraintze zuekin kontaktatu dudanean, pixka bat aurrerago, 10 minutu lehenago, eta entzun dute emakume paiazo horren... Jujuren. Eta, boa. Bai, deno golaxe, sentitu dugu gorputza, azken egunotan, bai. Tira, baina aldarte honenarekin heltzen saiatuko gara, aipatzen ari garen garai honen osatuko dituzuen saio hauei. Erregistroak, iruditeria eta autofikzioa landuko dituztela ikusi dituzuela garai honen, baina konta iguzu pixka bat Arabazan kulturelkarteak eta zuk zeuk Itziar, bueno, nondik nora sortu diren, lehenguan Josunek ere uste dut aurreratu zigula zertxo bai, pixkat behar bat bazegoelako hor, baina nola izan den prozesua eta nondik nora sortu diren, nondik nora sortu den egitasmo. Bueno, formakuntzaren beharra badakigu hor dagoela, aspalditik betidanik, ezta? Batez ere kontalaritza garaikide honetan, ezta? Azken 40 urteko kontalaritzan, danok hasi ginen, ahal izan gendun bezala, eta erreferenterik gabe, eta poliki-poliki joan gara egiten, ezta? Gure artean, baina oraindikan formakuntza serio esan nahi dut, jarraipen batekin eta kontenido batekin ez dugu lortu, ezta? Ez adostutakoa, ez da partikularra ere. Izan dira eta badira halako esperientzia batzuk, esate baterako, Virginia Imazek Oiularik Klaunekin urteetan egin duena, eta mesedegarria izan da hainbat kontalariontzat, Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo ere, baina gure elkarte sumetxo txikitxo honetatik ere ikusten gendun geuretzako hor barruan gaudenantzako eta hasi berria direnentzako eta formakuntza behartzela. Ez bakarrik, bintu jaik ere, egiten du bere haukoan ekartzen duen jentearekin alako ikastarotxoak, baina monografikoak dira, txikiak dira, eta horrekin bakarrik ezin garela geratu. Gu badakigu, oraindikan ez daukagula mediorik zerbait handiagoa egiteko, baina non baitetik hasi beharra, eta lehenengo pentsatu gendun gure barruko formakuntzarako, baina gero pentsatu gendun ondo zegoela ere zabaltzea gainontziko jendearentzat esperimentu bezala, ezta? Ia ez erantzuna duen, jendeak nola hartzen duen, eta horren arabera handitzen joateko. Eta horrela egin dugu hau.
Egunon maistra. Bueno, maisuak zarete zuek ere. Hau, aspaldiko kontua da, ez, formakuntzarena, kontalaritzan, eta zuk beti izan aldarrikatu, zure agotan nire buruan daukat aldarrikapen pilo bat honekin lotuta, ez, oraliturarena, eskola fijoa, eskola ofiziala, eta, bueno, horren arira pentsatzen desortzen dela ekimen hau, pixkanaka, helburu utopiko hori lortzen dugun. Nik galdetu nahi nizun, zeintzu izango ziren nazioarteko modeloak. Badaude herrialdek nun existitzen dala horrelako formakuntza, ez dakit, erabilgarria edo guk gure iparra markatzeko badaude horrelako modelorik. Bai, bueno, Argentinan badaude, entzuten baldin badituzu kontalariek pixka bat eskarmentukoa direnak, esaten dute, ni naiz ez dakiz zeinen eskolakoa, edo ez dakiz zeinen eskolakoa, ez da. Orduan, badaude maisu batzuk, horrela, ez ni bezalakoa, esaten diazunean maistra jartzen naiz dardarka. Baina, badaude alakoak, eta ez dira ofizialak, ofiziala hitzari beldurra diot, ez da. Baina bai jarraipen bat duten formakuntzak, ez da, modelo batekin eta programa batekin eta eduki konkretu batzukin, ez da. Zaten Argentinan badaude, udan egon naiz Medellinen eta bertan badago eskola bat, J. Bilazak eta bere ekipoak eramaten duena, 3 urteko iraupena dauka, eta toki ere bai, toki fijo bat, eta bertara joaten gara, osea, festivala egiten danean urtero, bertan ematen ditugu ere monografikoak, baina ikasleak dira urte osoko ikasleak. Osea, eta gainera, segun ze gaia den, lehenengo mailakoa, bigarren mailakoa, hirugarren mailakoak, eta hortik ateratzen direnean egiten dute, zuek egiten duzuen bezala, Maik, halako txapelketatxoak, euren artean, baina baita ere txapelketa horiek ateratzen den jentea beste leku batzutara ere eramateko eta eskarmentua izateko. Halakoak badaude eta, bueno, nik ez dakit, hortik ere ikusi behar dugu zer egin, baina gu bertsolariak dauzkagu hemen eredu giza, ez da? Ere? Bertsolarik zer egin zuten? Bertsolariak zer egin zuen, beste duintasuna eta beste maila bat emateko bertsolaritzari. Orduan, bata eta beste hartu, jartzen baldin bagara doz batzuk, eta dirua lortzen baldin badugu gure administrazioek eta bestelakok ikusten badute honen garrantzia, aurrera egingo dugu. Elurretan kantari dabiltzan, marigorringo eta kilkerrak margotu dituzte. Kimu berria, kontalaritza eskola baten bila, Arabazanek antolatuta, Itziarrekalde irakaslea, 3 saiotan edo lehendabiziko ikastaro trinko hau, 3 saiotan dago antolatuta edo planteatuta, urtarriak 20, otsailak 17 eta martxoak 16 izango dira. Segun zer, nolatan sailkatu dituzu 3 saio hauek? Bueno, dudak izan ditugu, ezta? Dana batera egin, hilabete batean danak jarraian, edo, egon gara galdetzen jenteari ere, ia nola ikusten zuen erosoena, azteko, horrela antolatu dugu. Eta gaiak, gehienetan historioei puinei egiten zaie kasu, baina ez ofizioari berari, edo kontalariei, ez da. Esate baterako, arte eszenikoetan aktore lan egiteko lehenengo formakuntza badago, ez da. Lehenengo antzerkia zer den, historioa, ez da zer kontu guztia, eta gero
ofizioaren trebakuntza, ez da. Eta gero datoz, dramaturgiak eta paperak eta idatzitakoak eta autoreak eta hori dana. Hemen alderantziz gertatzen da, beti hasten gara telatutik jakin gabe esate baterako, hasten gara partiturarekin jakin barik zer dan musika eta ze instrumentua garen. Orduan, eskola honek edo eskolatxoa edo behintzet saiotxoa, hemen nahi duguna da hasieratik, oinarrizkotik, ez da, zer da iruditeria, zeintzuk dira kontalaritzaren ingrediente minimoak oinarrizkoak, ez da, iruditeria, evokazioa, alakoak, ez da, zertan datza gurea, gure abotza non dagoen, ze soinua daukagun, eta ze batzutan hasten gara trompeta jotzen arpa izan da, ez da, eta dinotalakoak, ez? Orduan, horregatik importantea zen, lehenengo iruditeria, non kokatzen dugu gurea, ez da? Nor garen, ze elementuak ditugun, zeintzu dira elementu simbolikoak, iruditeri pertsonala, publikoa, kulturala, mitologiak, paradigmak, horiek danak, ez da? Lehenengoa, eta gero gure evokazioa. Ipuinekin zer lortu behar dugun, bakoitzak, entzuten duen bakoitzak bere evokazioa egitea eta berera ekartzea bizitutakoak gure hitzekin batera, ez da. Baina horretarako gu geuk ere muskulu hori, gihar hori, eduki behar dugu oso entrenatuta. Hori da, eta gero gure autorreferenteak, ez da. Esan dezakegu askotan Euskal Ipuin kontalarien artean izan da, ez dakit, inertzia bat, autoformakuntza, entzundako gauzak jungara barneratzen eta errepikatzen, edo gure metodo propiok sortzen, edo horrelakorik, baino inoiz ez da izan horrelako erreferentzi, horrelako ikerketa, elkarrekin, nun ikasle bakoitzak bilatzen ditu horrelako hildok, horrelako harik formakuntza hori aberazteko. Bai, ni horren falta ikusten nuen, dana behar dugu, dana. Baina batez ere hasieratik, ez da askotan galdetzen diogu gure buruari, hau kontalaritza da, ez da kontalaritza, lehenengo zer den kontalaritza adostu behar gendun. Gauza minimotan, gero bakoitzak jarriko dizkio, berari komeni zaionak edo norberak ikusten duenak. Baina musika zer den adostuta dago, gero musika desberdina daude. Baina zer den kontzeptua badakigu, ez da? Eta geuk ere heldu behar gara horretara. Eta gero kontalari bakoitzak nolakoa den, ze agotza duen. Paiasoak, ez da, paiaso, terrible izan da hori. Baina, beti esaten da, abots propioa aurkitu behar dela, ez da. Eta gu geuk ere hori egin behar dugu. Eta ikasteko modu asko daude, eta esperientziak ere balio du. Lehen ere eskolak ez ziren, baina bai maisukin egoaten ziren ikasleek ikasten, ez da? Hala izaten da bai. Eta zuk irudikatzen zu eskola edo eskolak kontalaritzarekin. Aipatu duzu beste herrialde esaten dugu, ez dakit zeinen eskolakoa da kontalari hau, edo ez dakit zeinen eskolakoa, beren, argi eta garbi dagoela estiloa edo zein izan da bere iturria. Filosofatzen badugu pixka bat, esango genuke kontalaritza eskola edo eskolak? Nik zentzu horretan ez dut, autoren eskolan ez du sinisten. Nik sinisten dut formakuntzan, trebakuntzan, eta norberak berea ateratzeko aukera izatea. Unibertsala. Nik horretan sinisten dut, ez dut sinisten autoriaz, naiz eta norberak beti referente batzu dauzkan, eta hori dana, baina beti, esate baterako gu gure artean saiatzen gara, bakoitzak daukagun gure energia, gure modua, gure korpuzkera, eta hori dana zaintzen, eta berazten, baina bakoitzak berea.
ez du sinistenik autorietan, eta gainera, dano konfunditu egiten garelako, ez da batez ere. Ez daukagu arrazoia, ez dauzkagu, bueno, asmo batzuk eta halako intuizio batzuk, ez da? Itziar, aipatu duzue, saio hauek edo ikasketa prozesu hau edo profesionalentzat, zaleentzat, eta jakin-mina izan dezaken edonoren etzatko modukoak izango direla. Horrelakoetan akaso gertatzen zaizue gehiegi dagoela lehenengotik, alegia, dagoeneko kontalari baden eta trebatzen jarraitu nahi duenetik, eta gutxi xamar beste bi, zaletu eta jakin-mina duen edonor horietatik? Denetatik ikasten da, ez da? Osea, kasu honetan gero, aurrera egiten badu, modu hipotetiko batean hitz egin da, aurrera egingo balu, eta halako zerbait, igual, Arzuaga bera ere karri beharko genduk, ez da? Mitologia eta arketipuak eta halako gauzetarako. Osea, izango lirateke, beste modu bateko ikastaroak, eta gian, hasi berrientzako eta gero beste batzu trebatzeko, monografikoak ikusiko genituzke, baina momentu honetan hasieratik eta oinarrizko gaietan egongo garenez, norberak jaso behar dituen gauzak dagoen tokitik, ez da? Baina baita ere beti freskotasuna, osea, zer ezagutzen ez duen freskotasuna eta ekarpenak ere beharrezkoak ditugu aspalditik gabiltzanok, ez da? Ze batzutan hor geratzen gara gure munduan edo gure burbujan, eta kanpoko jentia edo lehenengo aldiz datorrenak ekartzen duena ere oso interesantia da. Oraingoz, azteko. Hala uste dugu. Bai. Ari nintzen ni pentsatzen horre, badagoela batetik ez, kontalaritzan zabiltzaten jendearentzat oso baliagarri izan daitekela noski, baina kontalaritzatik nolabait gertu gauden ontzat esango dut, kazetari ontzat esaterako, musikari ontzat, kantugile ontzat. Ez dakit, lagundu, zein gehiago ez, baina filologok, idazleek, itzultzaileak, antolatzen ditugun ikastaro trinko hauetan. Liburuzainak. Prefia, profia, oso anitza da. Gurasok, praktikatu nahi dutelako, interesa dutelako, liburuzainak, zestakit, badago esparru zabal bat hor, eta kontalaritzak esparru askotan erramintak ematen dizkizunaren sentsazio daukandik, batez ere zuek ikusten zaituzte danean, ze ederra, baina eraberean ze erraminta baliagarriak bestiok egiten ditugun gauza batzuetarako, ez? Bai, hori da gertatzen dena. Horretaz hitz egiten dugu, ezta? Gurea ematen du oso erraza dela. Oso simplea delakon. Baina simpletasun komplexotasunaren barruan mugitzen gara. Baina hori ez da ikusten. Ikusten da bakarrik, simpletasuna esan nahi dut, hoxe, ez dago ezer pertsona bat, hizketan, eta ipuin bat kontatzen. Dano dakigu ipuina kontatzen. Bai, kantatzen ere, baina ez dugu gure burua abeslari modura aurkezten, ez da? Hori da. Eta, klaro, zer gertatu da? Bistan da zelako gaitasunak daukan kontalaritzak, ez da? Baina, orduan, beti tresna bezala ibili gara. Batez ere gehienek formatu gara, edo formatu dira, liburutegietan irakurmena sustatzen. Beste batzu terapia modura, beste batzu matematika ikasteko, baina zer dan kontalaritza arte bezala? Osea, dinot, batzutan ari gara, nola zan hori, matar moscas con la bomba atómica. Cañonazos, ez hori da. Cañonazos, hori da. Osea, gauza txikientako erabiltzen dugu tresna izugarri handia. Baina ez guk euk ere horretan formatu garelakon edo horretan ibili garelakon, horretan jarraitzen dugu. Beste gauza batzu sustatzen. Nik ez daukat arazorik edo zer gauza sustatzeko. Gainontzekok gurea sustatzen badute ere.
Hau da. Bat nator horrekin, eta genditu nahi dut, bai, nik askotan entzun dut, oso jaialdian batez ere, kontalariekin, saioa bukaeran, norbaitek esatia, ondo etorriko zaizu klaun ikastaro bat, ondo etorriko zaizu teatro fisiko ikastaro bat, ondo etorriko zaizu abotxa landu eta musika ikasi. Baina, alderantziz ez dut inoiz ikusi, ez? Aktore bati, klaun bati, edo norbaiti esatea, haizu zergatik ez duzu egiten kontalaritza formakuntza, oso ondo etorriko zaizu. Bueno, ezkenik ikusten ditut, esate baterako, oraingo antzerki, garaikidea gaurkoa, bihar ez da garaikidea izango gaurkoa, ez da. Baina, ikusten ditut orain, autorreferenteak, eta performatikoak ere bai, ez da. Ni aurrekoan esan nuen, ja mesedez, zelan da, halako postitekin jente aurrean norberaren bizitza aipatzen duen, mesedez, listo, listo. Hemen gaude, danok dauzkagu gurasoak, danok gaude Euskal Herrian edo Osidenten, eta ez gara egon, ez inongo gerrateetan, ez da bale baten barruan, ez da dakiz zer, orduan, zerbait gehiago behar dugu, ez da. Karo, esate baterako nik antzerkia egiten nengoenean, izan nuen, halako dei bat, jaso nuen, egiteko halako laborategi bat hauskotasunari buruz. Eta orduan ikusi nuen, nik aktoresa izateko, antzerkia egiteko, izugarrizko tresna izango litzatekeela kontalaritza. Eta horregatik sartu nintzen kontalaritzan, pentsatzen nuelakon, antzerkirako oinarrizkoa zela, klaunekin batera, movimentuarekin batera. Eta horrela hasi nintzen, eta oraindikan hemen nago. Eta antzerkigilea edo antzerkilaria naiz, kontalaria naizen aldetik, ez alderantziz. Eta hori da nik zabaltu nahi dudana. Osea, zergatik hasten dira performatikoak, adibidez, hasten dira ez dakizte rollo teorikoetatik, eta zaten zu, torri zaitezte kontalaritzara. Hori, osea, aurkiak asmatuta daude aspaldi. Eta ez zaitezte hasi bueltak ematen, zerbait kontatzeko tresnak gertu dauzkazutenean. Baina kontalaritza horregatik esaten nueni berreskuratu behar dugula, behar duen duintasuna eta bere lekua arteetan. Oinarrizko arte bada. Eta duintasun horretan itziar, eta pixkat, nolabait ikastaro hauen oinarrira itzulita, duintasun hori ere neurri batean emango dio, formakuntzak edo hori izango da, akaso, beste bultzadetako bat. Eta lehen aipatzen zenun bezala, ikastaro hauek gertatuko dira orain, baina etorkizunean nolabait finkatzeko, egituratzeko, ez dakit pixkat, bere horretan mantentzeko aukera hori hor dago, esperantza hori ere hor dago, eta uste dut hori ere izango dela, ez? Duintasun horretara bidean, erraminta garrantzitsua. Bai, eta gainera, horrela hasi gara, geuk bakarrik arabazanetik, eta nik nonbaitetik hasi behartzalakon, baina aurrera egiten badu, eta ikusten badugu jentearen interesa, zate baterako bai eskua esan du, baina beste jente batekin ere hitz egin beharko dugu, eta danon arteak indarrak batu, eta aurrera egin. Itziarrekalde, plazer bada, beti zurekin aritzea, baina gogoraraziko diegu Maile oraintxe ere buruz ari naiz eta, ikastaro formakuntza eta trebakuntzarako saio trinko hauen datak zein izango diren, urtarriaren 20an izango da lehen da biziko saioa, 3 atal izango ditu, eta hortik aurrerakoak, oraintxe hementxe informazioa eskapatu egin zait, baina... Otsaiak 17 eta martxoak 16. Hori da. Jango gara, ez, gogoratzen. Hori da, joango gara goratzen, baina lehenengoa urtarriaren 20an izango dena, hemendik aste pasatxora, eta bertan iruditeria, ebokazioa eta autofikzioa, hortxe jolasean ibiliko dira, gure gaurko gonbidatu eta etxeontako lagunden Itziarrekalderen gidaritzan. Itziarrekalde besarkadestu bat eta sendatu, osatu guztiz, eta joango gara harremanetan izaten etorkizunean ere. Zuentzako ere besarkada handi bat. Zaindu. Maistra. Alabazan edo ez bazan,
Eta gogoratu, plaza libre daudela oraindik ikastaro trinkonetan, email bat bidali beharko duzue arabazan@gmail.com elbidera. arabazan@gmail.com. Besterik ez du amesten. Beira taldearen Sardadilla Kalabazan kantu honen azken txampa honekin egingo ditu hurrengo minutuak eta ia olatuaren eramate honekin eguertiko 12etan izango gara, informazioaren txanda izango da segitua, baina oraindik ere geratu hor gurekin, Ertzean da begila uso, argaldunaiak bere aragitan, guztia bihurtu dutxo. Ispiluetan ainezaguna, ez zaion pertsona duso, nordarreinuko neskederrena, ispilutxo, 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 ispilutxo. Kalabazan edo bezbazan, Sardadilla kalabazan. Kalabazan edo bezbazan, Sardadilla kalabazan. Kalabazan edo ez bazan, Sardadilla kalabazan. Bi minutu eguerdiko 12etarako Alabazan edo ez pasan, Sardadilla Kalabazan Beiraren kantu hau, eta azken minutu hauek egiteko, gogoratu behar dugu haundien artean haundienetako bat. Ea asmatzen duzun orden, bai? Sonido oso mitikoa dauia. Haundia, izan. Oso handia. Solomon Burke. Baina Clarence Clemons da Jungelanen Born to Run, Bruce Springsteenen bandarekin, Street bandarekin, eskenitako solo mitikoa. Saxoaren soinu mugarri izan diren horietakoa, iniz aipatu dugu, Clarence Clemons bera. Bueno, The Big Man bezala ezaguna, gogoratu badela urte batzuk, 2011an hil zen, orduzkeroztik, E Street bandak edo Bruce Springsteenen birak, beste saxofoi jole bat izaten du berekin, baina egia da beti dagola, oroitzapen hori Clarence Clemons handiarekin. Gaurko egunez jaio zen hain zuzen ere Clarence Clemons, Norfolken, Virginian, eta 1942an izan zen bere jaiotza. Egia da, saxofonista handia, saxo tenorearekin ikaragarrizko soinu berezi eta nolabaite gure imaginarien edo txertadutak geratu dena, baina batez ere karisma eta oholtza gaineko indar berezia zuen gizona. Clarence Clemonsen saxoarekin agurtuko dugu Mai Gorostiaga Pozo, datorren astera arte. Plazer bat loteria dau. Eta zuei entzule, datorren astean ez bihar goizeko 10:05, bihar oraindik ostirala da eta hemen txikusiko dugu elkar, bigarren kafean Naiz Irratian orain informazioaren txanda zaindu. Keep calm and bigarren kafea.
Bueno, eta streaminga jarraitzen ari zinetenok azken kantua bentzun ez baduzu hementxe Clarence Clemonen aipatutako solo zoragarri hau, gogoratu, Jungelanen, Born to Run kantuaren amaieran, Bruce Springsteen gaztetxo eta baita Clarence Clemons bera ere. Entzun.